Gotatan da kanpaina jaiozan oin dela lau bost hilabete, eta gauzen Gipuzkoa Solidarioan esker nolabait dizentzen lehenengo ertera, lehenengo bultzakada, eta bueno, oin pixkana pixkanaka junberdeo Gipuzkoa gozoa lortzen jentea gotatan tegit. Ba, bueno, nik esango nuke odola ematea erreza dela, azkarra dela, oso berrezkoa dela, eta bati bat 10 minutukin la salbatzen duzule hiru lau bizitza.